kritika negatiboak hartzearena gogorra egiten zaizu, baina zu saiatzen zara zure liburuetan eta ez baduzu irakurri liburuetan kritika negatibo asko dago eta... Nik ez nuke esango, nago ados horrekin. Izan liburua, barkatu, baina liburua planteatu nuenean hasiera batean, eta uste Xaberri komentatu niola hori pixka bat nola montatu liburua, neukan sekzio bat kritikentzako, eta hor agertzen ziren kritika positibo batzuk euskal liburu, baina iruditu zitzaidan, ez pixka bat alde horretatik etzela horretarako liburua, ez? Nik ez sinisten euskal literaturan 94 ona edo oso ona denik. Hori ez da gertatzen inongo literatura. Azkeneko 20-40 urtetako literatura lortu dugu maila bat nahiko homologagarria inguruko literatura ekin guazen aprobetxatzea, eta egitea beste guztiak itzulpengintzan egiten ari garena. Egiten ari gera 30 urteetan, azkeneko 4 mendetan egin dugun guztia, honetan ere. Pockets full, Danny, selling ball, candy. Man on the macho like Randy, the chopper go out to for granted. Big nigga pull up your banner, moving killers understand it. Mugikorra maite dut, dirua ere bai, nire kontra bazaude, emango dizut jai. Aitit eta mama, baserri zahar baten jabeak dira, ez dute beren baserria saldu nahi. Aitor dinutegi gure etxaldea, kendu nahi digu baina ez da posiblea. Heldu dira! Trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat, bat eta batzuk gara honara, euskara bat mundu bat. Bihotzeko ekilibristak, zuirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri zerri garoko gara. Joan egingo naiz. Haizeak eta izarrek eramango nauten lekutik joan egingo naiz. Haizeak eta izarrek. Haizeak, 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 haizeak! Petrel! Petrel, non zaude? Non zaude, Petrel? Hemen egongo bazina? Beldur naiz. Haizearen beldur naiz. Mugimendua ekarri eta iragana etorkizunarekin lotuko baitu. Haizea noiz jotzen hasiko den beldur naiz. Goazen iztar! Goazen iztar! Goazen iztar! A bordo de un pequeño velero, el Mistral es hoy y lo es ya para siempre el primer navegante solitario español que atravesó el Atlántico.
maitea naiz eta maitale, edaria eta edale, zuk maite izan zenuena, bestek maiteko duena.